Kaixo artistak, hona dator programak eta didaktikoaren 6. puntua. Programazio didaktikoa ere deitzen dena, non unitate didaktikoak azalduko ditugu. Kontua zein da? Programak eta didaktiko osoa egiteko 60 horri baldin badeitugu, azkenean ezin dugu hainbeste gauza jarri, ezta? Nik nire egunerokotasunean jartzen doan moduan, nire programak eta didaktikoek agian 100 horri aldi eduki ditzaket, ezta? Baina kasu honetan ez. Beraz, OPE honetan, 2023ko OPEan, 2., 4. edo 6. mailan gaudela kontutan hartuta, 226 2015 dekretoarekin, lehen hezkuntzakoa egiteko, nola, ezta? Behan esteka batzuk jarriko dizkizuete arabegarri egiten zaizuen, adibidez nik dekretua PowerPoint batean azaldu nuen, kurrikuluma, PDF-a, materialak ezi berri eta bestea. Hala ere ja dekretu berria atera da, 77/2023, aste batzuk barru norbaiti interesgarri egiten bazaio, zeo sortuko dut. Hala ere nire ustez, ja ekainean egonda eta 3 hilabete faltata, normalean jendearentzako errazagoa da, 2., 4. eta 6. mailan oinarrituta eta horrela aurreko dekretua erabili ahal izateko. Beraz, zer egin behar dugu hemen? Unitatearen egitura agian eta kontutan hartuta, gautza gehiegi dira, dana ezin dugu jarri. Beraz, horretarako nik hemen, ze sortu dut bakarrik 33 horri dana unitate guztiak eta salpenak sartzeko, nik deitzen diodan kuadrilla. Alde batetik kompetentziak azaltzea, bestetik helburuak, beste alde batetik edukinak, eta azkenik irizpideak lorpen adierazleekin. Orduan, unitate didaktikoak jarri baino lehen, bakoitzako 3 orrialde okupatuta, hau da, 27 orrialde okupatuko dituzte, azaltzea gure arloan, gure ikaskuntza arloan oinarritutako diziplina baitako kompetentzia, nik hizkuntza adibidea jarriko dut, zeharkako kompetentzien osagarri erabiliko ditugun, etapako helburua kontutan hartuta nola diseinatuko ditugun gureak unitateka, edukinak nola kudeatuko ditugun, eta amaieran, naiz eta 7. puntuan ebalaketaren barruan azalduko dugun, azaltzea nola helburu bakoitzaren barruan, gero ebaluazio irizpide bat sortzen da, bakoitzarekin bat, helburu ebaluazio irizpide bana, eta bakoitzaren barruan lorpen adierazle batzu daude, jokabide beharriak hori egiteko, ezta? Orduan nik nire momentuan eskema bat sortu nuen hau guzti hau azaltzeko, ez dakit horrela erabilgarri egiten zaizuen, begiratu pizka bat, baina hobeto orain banan joango naiz. Lehenengo eta behin kompetentziak. Kompetentziak egiteko kontua da lehenengo definizio bat sortzea, hobe gure hitzez egiten badugu, zer den kompetente izatea, zer den kompetentzia, artikulu batean agertzen da, eta ja gure ikaskuntza arloan oinarritzen den kompetentzia, nire kasuan hizkuntza eta literaturako kompetentzia ez da, baina azaltzea integrazio egoerei begira. Eta hor, azalpen polit bat esatea zuen hitzez, ez dela bakarrik arlo akademikoa, bezik eta pertsonala, soziala eta lanekoa. Horretarako nire kasuan 63. horrian dago kurrikulumaren barruan. Eta ja gero, aukeratzea 4, 5 osagai zeharkako kompetentzien barruan daudenak. Nire kasuan, kompetentzia digitala, pentsamendu analitiko, kritiko eta sortzailea aukeratu nuen, elkarbizitzakoa, gatazkak elkarrizketen bidez konpontzea, eta gero izaten ikasiren barruan dagoen erregulazio baten bat. 2 bat osagai daude, zuk aukeratu zuri gehien interesatutakoa, baina nik esandakoan nire ustez argienak dira, gero unitatea adibidean ikusiko da. Hemen ikusi duzuena izan da nire adibide bat, gainera aurrezkuntzako asko zerrezagoa, zer erlazio dagoen kompetentzia, helburu, edukin eta ebaluazio irizpide lorpen adierazleen artean nik sortutako helburu batekin horrela erabilgarri egiten zaizuen. Gero ja helburuena oso erreza. Ikaskuntza arloan oinarritzen diren etapako helburak, kasu honetan hizkuntzan, kortapega egitea, eta ja azaltzea nola
helburu horiek kontutan hartuta gureak era konpetentzialean zerna eta zertarako moduan diseinatuko ditugu. Hemen adibidea jarri dut, aldia konjugazio eta aditza ulertzea hori da zer, baina nola, errezeten bidez taldeka zeimanaka, eta ja zertarako intonazio da ahoskatze egokiarekin hitz egiteko interesa irabazteko. Gero unitate osoa daukazue, hau gainera izan zen nik nire OP azterketan ahozkoan defendatu nuena, tokatu zitzaidana, ordan niretzako oso berezia da errezeta interkulturala. Bestetik, edukinen inguruko azalpen bat egitea. Orduan horretarako nire ustez zein da komenigarriena, eduki multzoak oinarri hartuta, haiek edukinei begira goitik bera zer topatuko duten. Orduan horretarako truko horik onena, eduki multzoak azaltzea da. Nire kasuan 6 multzo daude, azaltzea zer dagoen, baina hori bai. Unitate gero, eduki desberdinak egongo dira era konpetentzialean, ezta? Adierazpenezkoak, prozedurazkoak eta jarrerazkoak. Hau da, nire unitatean daudenak, gero komentatuko ditugu, baina koinziditzen dute, ezta? Adierazpenezko bakoitza, helburu bakoitzean dago, ezta? Eta gero ia besteak zeharka edo agertzen dira, ezta? Justo edukiko gunekin iaia koinziditzen dutenak. Eta azkenik, naiz eta 7. puntuan, ebaluaketaren barruan, ebaluazio irizpideak eta lorpen adierazleak ebaluaketarekin batera doazen, egia da, unitatez unitate, helburu bakoitzarekin, ebaluazio irizpidea ez dugula jarriko, ez daukalako zentzurik, hemen da atzea eta hemen du orduan zertarako berriro jarri, azaltzea nola helburu bakoitzarekin, helburu hori gainditzeko, ebaluazio irizpide moduan gainditzeko, behar ditugun eunekoak, hau da, lorpen adierazleak, jokabide beharriak. Eta horretarako ezi berri hogei dokumentuan, azalpen bat dago, zuk zure hitzez azaltzea zer diren eta nola ebaluatzen diren. Esatea nola unitate didaktiko bakoitzean, helburuekin batera, helburu hori ebaluazio irizpide moduan ebaluatzeko, nola ebaluazio irizpide horiek sakabanatuta dauden lorpen adierazletan, helburu bakoitza ondo balaututa izateko. Hori adibidean ikusten da, ez baduzu ulertzen galdetu benetan, baina hemen saiatzen ez labur biltzen, bestela ordubeteko bideoa sortzea ez dakit nik. Orduan hau da nik proposatutako egitura. Artxiboa eskuragarri izango duzu, lasai. Tizta. Berez, teiztu ingurua, unitatea kokatzeko, aldia, noiz arte, arloa eta esatea berea eta gian disiplina artikotasuna oinarri hartuta zer gehiago azalduko duzue. Arazoa eta testu ingurua azaldu, batzutan testu ingurua eta arazoarekin nahazten zarete, orduan, nahaztu eta listo. Zein den gure helburu nagusia, eta ja hori, unitate horretan dauden helburuak gure lorpen adierazleekin, unitate horretan dauden edukinak 3 motatakoak, eta ja 3 fase kontutan hartuta jarduerak. Baina oso era eskimatikoan, oso era simplean. Ea nire adibidearekin ondo datorkizuen. Ni gainera adibide honekin nik hau defendatu nuen, eta nota nahiko altua atera nuen, 8,5 piku, iaia 9 bat. Gainera gelan egin izan dut, kultura nahiztasunean nirretako errezeta, hizkuntzan, gero zientzikin eta balorekin erlazionatuta, hortxe duzue, ez dut irakurriko, hortxe dago lehenengoa, baina hauze ez dugu jarriko, ez da beharrezkoa, baina hemen jartzen dut, zuek zergatik ez den jarri behar ulertzeko. Ja, azaldu dugulako, helburua ebaluatzeko, hau egongo dela, baina hau ez dugu jarriko, da gauza bere idaztea eta espazioaz dugu, azkenean beste 4 herrialde alferri gastatuko dugu. Eta ja, hau ebaluatzeko 6 lorpen adierazle kontutan hartuko ditugu. Gero, 7. puntuan ebaluaketan azalduko ditugu. Eta beste biak. Eta ikusten duzuenez, helburu bakoitzak eukitako zer atalean justo dago adierazpenezko edukin bakoitza. Ja edukinak hor, eta gero fasez fase, ikusten duzuenez oso eskematiko jartzen dut, kontutan hartu hizkuntza eta literaturan 4 saio direla, ezta, orduan 4 saio 4 astetan, 16 saio, ezta, beraz, 1, 2, 3, 7, 8, beste 3, 11,
12, ezta? 14, 15, ezta? 16 saio, baina gero saio baten bat naturzientzietan eta baloreetan. Adibide honekin ondo duzuen lasaize artxiboan ere duzu adibidea. Eta beno, gainetik azaltzen saiatu naiz. Ez dakit ulertzen duzuen, zalantzaren bat duzuen, baina hori, kontua da laburbilduz. 6.5 unitateak jarriko ditugu, nik proposatutako diseinuarekin inbeste gauza ez idazteko, baina inbeste gauza ez idazteko zein da trukoa? Kompetentziak, helburuak, edukinak eta balazio irizpideak hasieran ondo azaltzea, zer topatuko dugun ondo azaltzea, eta gero ia besteago. Beraz, haiek berritzegunekoek bere momentuan proposatutakoa, dandan agian ezin da jarri, eta nik proposatzen dizuet, nik zuoi esandakoa. Horretarako, gogoratu, adibide hau duzuela, adibide osoa, eta ea ze iruditzen zaizuen. Testu ingurua eta arazoa nahazten baldin badituzue, jarri elkarrekin eta listo, ez dago arazorik. Beno artistak erabilgarri egingo zaizuelakoan, gogoratu behan artxibo guztiak egongo direla, behar dituzuenak, eta aurten bai!